Jaun Andreok, 8 dira Eusko Alderdi Jeltzaleak irabaziko lituzke hauteskunde autonomikoak Ipsos etxeak egindako galdeketaren arabera. Inigo Urkullu buru duen alderdiak 24-27 eserleku lortuko lituzke. Bigarren, koaliziorik edo indar politikorik bozkatuena Euskal Herria Bildu izango litzateke, Laura Mintegi buru duen koalizioak 23-26 eserleku izango lituzke. Beraz, argi eta garbi dago, bi heren, legebiltzarraren bi herena alderdi abertzalek osatuko luketela. Eta bestalde eta azpimarratzekoa da hori ere, gehiengo osorik ez duela inortxok ere lortu. Beti ere, Ipsos etxeak Euskal Irrati Telebistarentzat egindako galdeketaren arabera. Euskadiko alderdi sozialista 3, 13 edo 15 eserleku lortuta. Alderdi popularra 4, 9 edo 11rekin. Beraz argi eta garbi dago, kasu honetan 2009an egindako paktuak edo itunak ez lukela gehiengorik emango inondik inora. Beraz, 2009ko agintaldirik ezingo lukete errepikatu Euskadiko alderdi sozialistak eta alderdi popularrak. Ezker anitzak behar bada eserleku bat lortu lezake, ezker batuak bat ere ez eta UPyD kasurik onenean Ipsosek egindako galdeketaren arabera eserleku bat izan lezake Gorka Maneiroko. Hiesek dira Ipsos etxeak egindako inkestaren edo galdeketaren datuak oraintxe bertan. Eta nolakoa izango litzateke botere banaketa lurraldez lurralde Ipsos etxeak egindako galdeketaren arabera. Arabatik hasiko gara. Araban Eusko Alderdi Jeltzalea izango litzateke lehenbiziko indarra 7 edo 8 eserlekurekin. Euskal Herria Bildu egongo litzateke bigarren tokian 6 edota 7 eserlekurekin. Hirugarren indarra Partidu Popularra izango litzateke 5-6 eserleku izango lituzke 2009an lortu zituen antzekoak. Partidu Sozialista, Eusko Alderdi Sozialista izango litzateke 4. indarra 5 edo 6 eserleku lortuko lituzke. Beraz, 2009arekin alderatuta 3 edo 4 eserleku galdu ditzake. Ezker anitzak, UPyDek eta ezker batuak eserleku bakar bat ere ez edo gehien jota bat lor dezakete. Arabako datua ikusi ditugu, Bizkaiko helduko diegu, Bizkaian Euskal Alderdi Jeltzalea nagusitu da 10-11 eserlekurekin. Hori bai, behera egin dute 2009arekin alderatu ezkero. Bigarren indar politikoa kasu honetan ere, Euskal Autonomia Erkidegoan bezalaxe Euskal Herria Bildu izango litzateke 6 edo kasurik onenean 7 lortuta. Euskadiko Alderdi Sozialistak jipoia Bizkaian ere 4-5 baino ez lituzke lortuko eta Alderdi Popularra 2 edo 3rekin geldituko litzateke beraz ark ere behera egin du. Ezker anitzak gehienez ere bat izan lezake eta ezker batuak eta UPyD alderdiak Bizkaiko lurraldean ez dute ordezkaritzarik izango. Eta Gipuzkoan zer, Gipuzkoan Euskal Herria Bildu izango litzateke lehenbiziko indarra, 10 edo 11 eserleku izango lituzke. Jeltzaleek osatuko lukete bigarren indarra 8 edo 9 eserleku izango lituzkete 2009an lortu zituzten emaitzetatik eserleku bat edo 2 galduko lituzkete. Partidu Sozialista erdira jeitsi daiteke Gipuzkoan 2009an 8 eserleku lortu bazituzten, orain 4 edo 5 lortuko lituzkete. Partidu Popularrak 2009an lortu zituenak, baino bat gutxiago. Ezker anitzak lortu dezake eserleku bat gehien jota eta ezker batuak eta UPyDek aldiz ez lukete eserleku bakar bat ere lortuko. Ikusten duzuenez beraz, bai Bizkaian eta Araban Euskal Alderdi Jeltzalea nagusitu da eta Gipuzkoan bestalde Euskal Herria Bilduk lortu du. Eta lehendakari postuan nork lortuko luke? 2 aukerarik handienak edo 2 aukerak hauexek dira. Alde batetik Inigo Urkullu, Euskal Alderdi Jeltzaleko burua 24-27 eserleku lortuko lituzke Ipsosen galdeketaren arabera eta 23-26 inguru horretan ibili daiteke Laura Mintegi, Euskal Herria Bildu koalizioko burua hain justu ere. Eta 3. eta 4. postuetan alderdi konstituzionalistak izango lirateke. Bai, Patxi Lopezen alderdiak 13 edo 15 eserleku lortuko lituzke gehien jota gogoratu aurreko hauteskunde autonomikoetan 25 lortu zituztela Euskal Sozialistek. Antonio Basagoitiren alderdiak aldiz 4. indarra ordezkatuko luke, 9 edo 11 eserlekurekin.